Jose Maria Ribadeneira naiz. Donostian dagoen Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateko irakaslea eta Multimedia Internet liburuaren egilea. Gure unibertsitateak argitaratu du liburua bere webgunean, dohainik eta PDF formatuan, Creative Commons lizentziapean. Ondorioz, liburua erabilteke ondoko baldintzatan. Bere erabilera ez komertziala izan behar du, eta aipatu behar da zein den egilea. Liburu honetatik edo bere zatietatik eratorritako beste materialek argitaratu behar dute beti lizentzia berdinarekin. Liburua interesatuko zaie internet eta multimedia teknologiak ikasten dituztenei. Oso aproposa da ingeniaritza informatikoa edo telekomunikaziokoa ikasten dutenentzat. Ertaineko ikasketa teknikoetan ere erabilgarria da liburua bereziki irakasleentzako. Kontuan hartuta, gaia jorratzen duten eta euskaraz idatzita dauden testuen eskasia. Dena dela, saiatu naiz liburua ahal den irakurterrazena egiten. Edozeinentzako erabilgarria izan dadin. Liburua idatzi dut multimedia internet barrutik ezagutzeko jakimina duen edozeinentzat. Interneten multimedia terminoa erabiltzen dugunean funtsean streamingaz eta telefoniaz ari gara. Bi hauek ez dira interneten erabiltzen diren multimedia aplikazio bakarrak, bai ordea nagusiak, mugitzen duten trafiko kopuruarengatik eta erabiltzen duten erabiltzaile kopuruarengatik. Honetaz gain, bi aplikazio hauek erabiltzen dituzten teknikak ezagututa, nahikoa izango dugu beste edozein multimedia aplikazioaren funtzionamendua ulertzeko. Horregatik, liburuaren ardatza bi aplikazio hauen deskribapena da. 4 kapituluk osatzen dute liburua. Lehenengoan, TCP/IP protokolo sorta eta interneten oinarriak laburbiltzen dira, gaia menderatzen ez duen irakurleak bereganatu ditzan behar dituzten oinarri guztik. Gainera, lehenengo kapitulu honetan, multimedia aplikazioen ezaugarriak eta soinu eta bideo digitala lantzen dira. Hor, aztertuko ditugu digitalizazio prozesua, trinkoketa, kodetzaile formatuak, kodetzaileak, kontainerrak eta abar. Bigarren kapituluan streaming teknologia aztertzen da. Egun gehien erabiltzen diren streaming protokoloak landuko ditugu, HLS, Dash, besteak beste. Streaming sistemek etorkizunerako dazkaten erronkak ere aztertuko ditugu, adibidez, latentzia gutxi lortzeko bideak zeintzuk dira. Eta streaming sistema gehienek erabiltzen dituzten CDN sareak, Content Distribution Network, hauek ere aztertuko ditugu, eta CDN hauen alternatiba izan nahi duen PBP teknologiaren erabilera ere. Hirugarren kapituluan, betiko telefonia ordezkatzen ari den IP telefonia landuko dugu. Hortarako erabiltzen den protokoloen artean, garrantzi berezia emango diogu SIP protokoloari. Hau baita egun IP telefoniarako gehien erabiltzen den protokoloa. Azken kapitulua, laugarrena, sare azpiegituretarako dedikatuko dugu. Internet gauzatzen duten azpiegiturak bere garaian datu zerbitzuetarako pentsatu eta diseinatu ziren, eta ez multimedia zerbitzuetarako. Gero, internetak multimedia aplikazioak eta zerbitzuak bereganatzeko bere azpiegituretan egin diren hobekuntzak aztertu ditugu. Zuntz optikoaren erabilera edo 5G teknologiak adibidez. Atseginez hartuko ditut irakurleen gomendioak edo komentarioak. Esaidazue, hurrengo edizio batean ze sartu beharko nukeen edo ze kendu beharko nukeen. Zuen komentarioak mesedez
Bidali ezazue mmi@ehu.eus elbidera. mmi@ehu.eus elbidera. Nahikoa aurkezpen honetarako. Orain, liburua deskargatu, begirada bat eman, eta interesgarria izan daitekeela pentsatzen baduzue, irakurri, landu, eman eta zabaltzazu. Eskerrik asko.